Ai ama. Ze izango ote hau? Ez du asko pixatzen, usaik ez daka. Bizidunik ez daula Mateu. Ni uste kamikazeko kolektiboko superheroi deituko jotela, eta ea zer da ekarri duen hontan. A ber. Kamikaz, horraltzaudete. Bai, behar zaituzte derrepentian hemen. Ez daki, kaxa bat iritsi daunea, arriskuan naho, eta hemen behar zaituzte toantxe bertan. Mesedez etorri ja, bale? Ai, ama, kaixo Erika eta kaixo Iraia, eskerrik asko torteatik. Zer da hemen, zer karri ezue gaurkoan? Hau guk ekarri aldo. Hori uste du, hemen azaldu da, eta ez dakit, nien naiz atrabitzen irikitzea. Bueno, gauza berriak experimentatzeko presaude, Joseba. Noski baietz, ni beti, une oro. Guk irekiko deu. Bai, mesedez. Gure superboteriak erabiliko ditugu. Bai. Venga, Erika. Bai, Rita. Wow! A ver, bestia. ¿Está bestia? Bai, pixkat, arriesgatu berdezu, Naiz. Dale. Vale, a ver, se baitzen deu. Me katxi la mar. Oi, zuekarri alde zuen. Ai, ama. Nik aseguratzen zut hori nik ez dutela karri. Uste Josetxo mendiak ekarri digula, gaur erabiliko dugu errezeta egiteko. Ai, ama, eskerrik asko Josetxo. Bueno, lagunak, hemen txezuekin Erika eta Iraia. Ondo esan dut, ez da? Ondo esan dut. Aktore eta sortzaileak, eta gaur ringo deuna da, ondo pasa, ez da? Zeuze sortuko deu? Ez da bezer gehiago, ez da? Ez du bat. Bai, osto bat. Beste bat da. Arrazoi. Hortxe gelditu ondo pasako deuta. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta bikote garatuko izuet errezetakin pausuz nundi noe biliko gehan, bale? Ingo deuna da txerri xolomua, eta jarriko dugu aurrena ontzen. Jarriko dugu soja, artoirin eta txakoli pixkatekin, ondutzen utziko dugu, eta geho sartaietik pasako dugu. Sartaietik pasako dugu, aterako dugu, eta bertan barazki ingoitugu. Bai piperrak, bai tipulina, baratzuria, eta 2 edo 3 osto kale ere bai, salteatuko ditugu. Gio ja fundamentu hartu duenean, berrio aragila sartuko dugu bera, salteatu, eta izangoa gaurko plateran oinarri ja. Baina hemen pare bat ostotxo bai ingo deuna da, ostokatea, gatza eta olioa bota, eta laberatu ingo dugu. Zergatikan, hola ostotxo horiek urruskari bezala geldituko dira, eta gero platera eratzeko garaian gainetik oso ondo etorriko zaizkigu, bale? Hoi hasteko. Eta gero lagungarri bezala pare bat gauza ingoitugu bat, arroza berezi bat, eta maionesa soja duna. Baina arroza egiteko garaian hemen dazkau 3 arroza mota bat. Basatia, 2 luxia eta 3 integrala. Ingoituguna da, 2 hauek gehiago tardatzeko egosten. Dena batea egoziko ditugu, baina lehendabizi 2 hauek botako ditugu, eta 10 minutu ostian bestia botako dugu. Eta hola, ordu erdi batean, 3 batea egozitea ongo dira. Eta hori ingo deuna da, gero, hemen frutu lehor gorritu hauekin naztu. Gorritu zeatikan, ingoitugulako moztu, ingo dugu olioakin pixka salteatu, gio botako jo sesamo olioa, eta dena arrozea sartuko dugu. Dena naztuko dugu, eta hoi aragilen onduan lagungarri jarriko dugu. Eta hoi gutxi balitz, esan dugun bezala maionesa atingo dugu soja duna. Erraz, ekilore olio hartuko dugu, arrautza botako dugu, gatza izteu berko, zeatikan soja botako dugu eta beak emango jo sustantzia, eta ingo dugu maionesa bat, baina sojakin, hola kolore pixka eta zapore soja duna ukiko hola. Eta hau esan da, mingaina eman berdita laman egi bai, bale? Bueno, bikote, nik aragila garbitukoet, xerretan ingoet, tiretan ingoet, eta jarriko dugu marinatzen, eta zue lagunduko jazue. Beitu, bitako batek, kale tximurra ezautze aldezue, Bai, nik... Bai, erabiltzazu. Zerasko berdura plazan, ikustet. Bai, ibiltzea, bai. Eta egia esan oso ona da, propiedade oso ona dazka, eta gero Josetxok esplikatu dugu beto nola jasotze ditun eta nola zaitze ditun.
Bale, batekin goituguna, hemen ostoanak atea, txortenak untxientzako botako dugu organikoa, eta erdila ingo dugu salteatu horrekin, eta beste erdila labean sartuko dugu. Eta zuk lagunduko jazu furtu lehorra hauek txikitzen, bale? Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuri. Nik aldera Pitxarra bai, Joseba. bota. Hau mosteakoan zeitea. Hemendikan moztu, eta Hori, ostua nahazu bakarrikan. laganakin laguntzen jutezea, o bestela eskukin nola? Eskuakin. Eskukin nola Bale. askatzen jutezea. eta Ostua denak- bakarrik. Ostua bakarrik beharko ditugu, bale? Ados. Haueke bai, gixau baten edo sopa baten balioko zuten, baina gaur nola saltatu tengo ditugun, untxientzako utziko ditugu, bale? Vale. Venga, hoi zuen kontu, lana banatu ditugu, Vale. eta aldi berian, esan dakoa, mingaina eman behar dio, antzeslana, Troia antzeslana, kontatu zertan datzan, zehazki. Bueno, Troia da kale antzerki bat. Kale antzerki bada, bale? Entxoin, lehenengo galdera bat. Danako bakoitzetik pixka nahiko da. Dana bihar ditu, presik ez dakau, jun txiki lasai egiten. Ez dezure hautsa inberre, behitu hartzen dezu olako A ber. bat, itituzu pare bat xerra, eta horrela xe, Bale, bale? bale, eskerrak Hola, alde honetan. armendolak, eta geho jungo zein txaurrak, eta pistatxokin, bale? Bale, bazpare. Eta on ja bai. Guain bai, bota. Troia da kale antzerki bat, gu kamikaz kolektibo egea, Bai. normale oin arte barruko manaldiek eta ikuskizunekin inizen ditugu, eta horren lehengo aldiz, kale hartetzeko gogo hori sentiu genuen, eta esan genuen, zatik ez dugu kale antzerki bat prestatzen ez, idea marabilloso hori auki genuen, eta orduan aurtengo uztailan, estrenau genuen zarautzen justu, Bai. Troia deitzan kale antzerkia. Eta hori da, pixkat markua. Gero naban... Bai, hori, Erikak esan duen bezala, gauza berria hola probatzeko gogoz, kaliak ikuste genuen baita ere, igual kalian euskerazko antzerkia askore ez da hola, badaude proiektu batzuk eta politiak eta bar, baina, zaten, euskeraz ere kale antzerkia ikustia gauza jarra da, eta abenturatu ginen, hor. Eta, jarri genitun martxan gure superboteriak, zango dugu. Ez diala gutxi, Ez diala gutxi. Batzuk handik deskubritu gabe dazkau, baina iritsiko eguna horire. Eta, badia 3 superheroi. Pakiles, Azeribuztan eta Monika. Hori da. Vale. Eta hauek, doaz herriak salbatzea. Herrietan agertuko da kutxa... Olako kutxa misteriotsu bat, arriskutsua izan daitekeena. Barazki beteta, ez. Kasu hontan ez. Ezin deudez belatu. Ni sorte ukiet orduan, ez da? Hori da, zu kale marabillosoa bat edazuta, egia esan. Idea ona da. Eta, nondik noa? Barazki... ez da, egia. Igual azune mato, hola, igual... Ez gu ona egiten saiatzen. Txintxua. Baina zerbait bada hortik egile da. Orduan hasi berri zeate, uda hontan hasi zeate, zenbat emean aldi eman dituzue? Holtza askotan ibili daltzeate edo? Bai, proiektu bakoitzek bere ibilbide ezberdin edu. Troian kasuen, hori uztailan estrena genuen, da orduztik 10 piko inditugu. Gero, kalien abentura da, oinaigeak gu ere zautzen, gordin, zer dan. Eta, karo, asko aldatzea, ez da? Kalenin edo... Asko. Ez da gezer ikusik. Eta polita, baina bere gauza zaiak ukikoitu ere bai, ez da? Eta gogorra da. Konturatze gara baita ere, aretotan jendeak badakila zein dian aretoko kodiguak, ez? Osea, zu areto batea zoaz, eseritzezea, mobila deskonektatzezu, ezin dezu itzein olbokoakin, esan nahi... Kalian dana libre. Orun kodigo batzu daude, baina, karo, kalian... Jendia batez ere igual jaialditara eta ohituta ez dauden herritan eta ikuste dugu indikan badaola nolabaiteko heziketa behar bat edo jendiak ikasteko nola dan baita ere ikuskizun bat kalian, baita ere eskatzeula konzentrazioa, eskatzeula isiltasun, kalia beti da kalia eta beti ongoa zarata, ez da, baina... Adiotia pixka zer, azkenian igual basutan harrapatzen, azkenian... Arilla galtzezu eta ez dezu harrapatzen igual gakua, ez da batzutan? Bai. Errexagoa da, porque azkenian estimulo gehiago daude kalian, ez? Orduan eskatzeu, eta gure ikasten nahi gara, emanaldi bat ite deu, eta ukitze deula igual pixkat esperientzia bat, gutzako zaila izen dara, eta horren kotxien bueltakuen da, taberna ondotan ezin du izen. Horrengo emanaldien da, plaza erdien, hola, ezin du izen. Eta horren gurez pixkanakak gure bat. Lortzen leku aproposena, ez da? Baina, esperientzia polita izan da, ez da? Ez delegatzen hemen, igual gain gogorra izan da, baina aldi berian eharra, ez da? Bai, eta gero, esan berra dago Troia antzeslana badala, antzeslan oso dinamikua, oso freskua, komikila eta...
ikustea jute genian Troia, ze topatuko dugu. Zertan datza zehazki historiak. Ba, baitu gure Dana ez kontatu ikustea joan behar dut ere bai, Txempiskat, Erika, hau, ze? Hori oso, behitu, hori ingozuna da, behitu. Ingo deuna da. Erdila, jarriko ditugu hemen. Bai. Erdila baina gutxi jo igual. Jarriko ditugu batzuk, kurruskari gisa usteko, igual txikienak horrela, bale? Ba, ez ditut gehiagizatu, ez? Bale, batzuk hola, tamaino hontan utzi horrela. Bai. Eta honik gatza olioa eta laberatu ingo ditu. Eta bestiak, Juliana nola moztuko izkiazu, bale? Erdika bat. Osa, Juliana moztu, ibaldakin zer da. Bai, hori ba ezakina zer dan hori. Bai, txak, ondo. Xerretan, alegia, xerretan, nien izan bezala. Burrunuaz baldak izotzen, burrunuaz. Burrunuaz da laukitan. Bai, frantzesak dira, aitzak, frantzesak. Baina gora tortze dira, zukaldaria, zue bezala gaur egunez entrenadoriak coach daka, bani brunuaz, esate, tolertzezu. Ez bada sartzen inglesesko hitzen bat, o frantzesezkoa ez daka garrantzirik. Ez du molantzen. Eta petit brunuaz? Oieraz, no? Petit brunoaz. Lauki txikitan, bale, aizate, ondo. Bueno, ez dakit ja zertaz eginean, bueno, zertaz da, ez? Ze topatuko dugu gute garen. Bai, bueno, gure autue hasieratik izen zen, ze oso klaro ikuste genuen kalea arten da, ba, bueno, historia aliketa simpliena izen bertzuna, ez? Orduan, kasu hortan da, ba, ez, kutxa bat agertu da, 3 superheroi azaltzeia, herria salbatzea, eta hortik aurrea, ba, superheroi bakoitzak bere viaje pertsonalien murgiltzea. Baina bai da inspirauta asko marrazki biziunetan, komikitan, ze visual guzti horrek errezteuna da, historio simple hori, bai, ez zeoti pendiente, enai zai ulertzen, enai zai jarraitzen, orduan Troia esan dezakegu dela, ordubete, intensidade handiko ordubete bat, gaudela denbora osuen, ba ez, oso aktibo eta marrazki bizidun kapitulo bat ikustien sentsazio bat dula. Familiarra baita ere, helduek eta aurrek gozatu dezaketena. Bai. Eta gero da narratzaile baten figura, zeba ikuste genuen, ba hori, ez? Errezteula narratzaile batek, baina aurretik kontatzeizu ze gertaukoan. Horun ikusle bezala, ba ez daukezu onberrik enai zai entzuten, enai zai ulertzen, eta justu narratzaile bat lortu genuen, Eiraia? Bai, ilusioa hundiakin, Dragoi Bola, Euskal Telebistako mitikoa, ez da hor bazeon narratzaile mitiko bat, ez da, Jesus eguzkik itezuna, eta garbi ikuste genuen narratzaile bat izatekotan, eharra izango litzakela, danoi hauntzarora eramate egun. Mierda. Benetan? Txiki bat, Ez du gitarra jo behar gero, ez da? Txiki bat. A ver. Osa, ez da posible. Frutuak ondo daude, ez da? Bat txikitxo bada. Txikia baino. Hola heldu, odola esateatzeko, bale? Aitzakila ez erreziteko mendik onbea. Osa, ezin ezin iztu. Bueno, orduan zertan nahi ginen, a ver. Hori, ondo zaude, ez da? Ez dugu ambulantzia ditu behar, ez da? Azte ba nahi zuri jartzen, ez dugu superheroia ditu behar, ez da? Vale. Ya está, listo. Hoxe, Jesus eguzkitza, eta nahi genula, izatea agotz bat, nolabait dano konektatuko gintuna marrazki bizitune mundu horrekin da. Aspaldi urte pila bat etzula ez erraiten, eta jarri papel aurrean, akats bat bea ere ez, gaina, hilak puntan entzuten genuen, eta izan zan, bai. Jende profesionalakin lan egin da, zenbat errezteun azkenean. Profesionala eta natuala, eta gila zan, bai. Eta orduan bada punto bat, jendia jutean ian Troia ikusteako, ostras, ahotz hori eta... Unea etorri zitzaigune, bai? Nobitan abotza itezuna. Kisto, dobela hemen eta unea etorri zan, eta imatezun nobita, zehola hemen nula nobita, mekatxi lamar. Eramate igu nolabait haurtzarora, ez? Eta, nik uste helduekin badakala zea hori. Bai, eta gero, gu kamikazen gukiteitugun lanak ere ja, haidie, ez? Elio propio bat aigea sortzen baita ere, edo marka bat, eta Troia ere hildo hortati dijo edala. Zure txapa interesantia da. Enfokau. Ados. Txapa interesantia da. Zure txapaneria, txapasko matealdeto. Ez hasiko konkretatzen, Joseba. Eta jau da, justu beste antzerki bateko mertxana, ingarunak. Eta orduan, kamikazen barrutik handator Troia, eta kamikazetik aniten dituzue gauza gehiago ere bai? Bai. Zenbat antzeslan gehiago, zenbat gauza gehiago dituzue antzeslanetatik aparte bai? Bai. Edo antzeslanak dia historia? Ez, kolektibo bezala batez ere antzerkien gaude enfokauta. Laburmetraiekin izan ditugu, irratsaio ere bai, ikastaruek eman ere bai, baina egile da, hola, gehien bat aktibo mantentzean denboran antzerkiek diela. Eta diez, Troia da gure azkeneko lana,
baino gatoz hirukortxe azukre asko eta brandi gehiegi antzezlan aitetik. Gabiltzo handik horrekin, aretoko ikuskizun bat. Txapa hori antzezlan hortako mertxana da. Tale gurtian irabazi genuen Donostia saria. Ze ona, taulako gauzak ere bai gainea puntxo bat emateko jarraitzeko lanen da indar pixkat, ez da? Eta diru pixkat, eta lana. Osa, baita ere baurrengo proiekturako ja begirada bat ematen izu baita ere ekonomia batek. Zenbat kide zaudete kamikan zuen bertan? Hor da berez, hau da 2014an sortu genuen, Miren Gaztañaga, Mankai Gaztañaga eta nik. Eta gero egie da, ofizialki Iraian liaz, ez da kidein, baino azken urtietan bai gabiltzera elkarlanien asko. Eta orduan kolektibo honen baitan, igual Mirenek bakarkako zerbaitin dezake, edo nik ebere garen Panpina bakarkako antzerki bat inun. Amanka eta Iraiak ere matriuska intzeben. Gero derrepente Amanka Iraiatan juntatzega, eta hiru kortxeon, troia. Osa, gabiltz denbora zuen da kolektibo bat, Eta Iraia zergatik ez da kolektibo sartzen, ez ditu marroidan jan nahi edo... Urrengo asamblean zertuko diskutituko. Bueno, hemen gaude, lehendabiziko urratzak eman ditugu, hemen da gaguntzen aragila, gio barazkitxo moztuko ditugu hoi prejituta gero bertan sartzeko, hemen arroza, esan dugun bezala, sartu dugu basatia eta integrala, eta gio sartuko dugu urrengua, 10 minututa gero, Gio, txikituko ditugu, eta horiek ezin hobe txikitu dituzu, bihatza zenotakazu. Bueno, pixkat ondiz egitze... Bueno, jarriko dugu, txiritatxo, guantxe jarriko dugu. Bueno, bitartian guaz, Josetxo mendian gana, eta erakutziko dugu, lehen esan dugun bezala, kalek eta nola azteitun bere baratzean. Guazen bertara. Apa, Josua, Josetxo mendia naiz, eta hemen gea Altziber baserrin zehaman dauna, eta gaurko hontan kalea ezautuko dugu, bai nola biltzean, eta landare dauzken ezaugarri guzti horiek. Hemen kalea ikusiko dugu, eta ikuste zuen nolako dan, 30-40 zentimetro hartzen du landarea da, tamainan, eta hau osto biltzen dugu. Berez kruzifera bat da, aza klase bat da, baina aza honek ez du buru ikiten. Ostok aprobetsa zaizkio. Hemen gertuen eukiko dukena horrena izango zen berza gallega edo jendek ezautze baldin badu, baino ez dauk zapore bera. Kalea berez, Ipar Europan aldatzen gauza da, eta baita Ameriketan. Hartzen dut, ostoak, haik eta sorta bat osatzeten bitarten. Honek, bentaja handi emate dio landarei, ze negu guztintzear biltzen guteia. Ez da aza bat bezala buru emozte jula eta bukau dela behistorie. Orduan, haik eta martxo bitarte edo kale bilketakin jarratuko dugu. Guretzako gauza nura garri da. Ikuste duzu baina, honekin gomatxo batekin, sorta osautekiko nuke. Berez, printzipio zurezkak eta hundik ez lukete behar, ze gauden urte sasoien hau aldatzen dugu, astegia abuztun sartze ditugu eta neu guztin zehar mantentzeko landarea da, eta ez luke behar ureztaketaik, haik eta hasiera baten ez baldin bada, baina gaur egun egualdi ere nahi do modu nibiltze baita, eta bada ez bada, aspersore eta jarreta dauzkeu, eta hasten baina lurre oso lehorretik baldin badijo, ureztate egiten dugu. Lanik handina daukena guek asun da, jorralana, belartxarrak etortze die, eta landarea deskuida bezkeo ito ite izu eta itotze aparte egiten dona horrek izate da ontxok eta bestelako gaixotasunek areagotu humedade puntua hundie sorta dezaiolako. Baina bestelako zainketa berezirik ez da behar landare honek. Oso ondo ematea eta landare gorra da. Betire, jendek ez dio gauza berri istimua hondik, kosta itezaio gauza berri probatzea, baina bariedadek eukitzea beti gustatzen zaigu batipat negu parten berezko gauza oso gutxea lago, eta porrue aza izan sekabo oso luzeitea negu era horta, eta orduan bariedade berri sartzeko modun, kalea. Propiedade handi dauzke berez, antioxidantea da, eta vitamina piloa dauzke, D, E, eta bestelako ere. Mikaz puntue bauke, orduan, deskuidon batzoi esatea, mikatza da, aurreneko egosi aldin udek endu jozu. Eta mikaztasun hori ur horretan jongo bat. Baina jateko moduk ere ezberdin die. Joseba, ni baino, desente gehiago jaingo horta, zarta isilik egotea batzutan hobea izatea. Semeek egite do batipat, bagizu gauza berrik, gazte jende gehiago egiteitu. Eta arek, laben sartuta, minutu erdi baino ez dio jartzen, eta kurruskauta gehatzea, eta gero zein saltsa gainetik betuta,
gauza majoa da jateko. Salmentak bata Beasaingo azokan bai larun batetan eta aste hartetan, Zumarrako azokare jutegia larun batero, eta horretaz aparte bi kontsumo talde dauzkeu. Hoi da, otarran banaketa egiten deu. Eta beraiek hartze dute saski hori gure produktu ekologikoa egiten deu, bertakoa, eta hori guretzako oso onuragarria da, zen nolabait ere bide emate dio planifikazio bat egiteko. Ze aldatu zer ez. Plaza bat beti aldakorragoa izatea. Batzutan emango dituzu 10 sorta kale eta 4 buelta etorriko dietxea. Guk ekologiko egiten dugu, norbean nahi duen bezala indezala, guk lurre zaintzen dugu, lurrek geho gue landarea elikau dezan, eta lurre osasuntxu mantentza da gure apostoa. Hori lortu alizateko, ite ditugu bai rotazioak, bai simaurketa behar dan bezalakoa, eta kimikoik ez erabiltzea, eta pestizideik, herbizideik ez erabiltzea. Hori da gure apostoa. Kale azai buruz zehose ikasitu dut, eta baki, Joseba, eskerrik asko ematea besteik zaila gehatzen, da nahikenen hemen eskuzal hartuko zaitu, ze hemen lana danantzako badau eta, ondo izan. Naiz, Josetxo, artista gutzaiz, egia esan hiri entzutia, plazerra handi baek, ze txukun itzaiteken euskera, ze hizkuntza, bueno, goierriko hizkuntza geho, nola nire izekok eta aitak eta gola itzaitegoen, etxekua itezait, etxekua. Eta geho, ze txukunak baratza eta zen badakiken, eta ekologikoan itia daola, aiz esaten danoi eta danok ikasi berria bortikan. Bezarka da handi bat, eta gurian jarraitu berdeu. Eta bai, ostegunean, abenduak 14, maratoian eguna hundila da, eta bakizue, danok alde zuela, zuen ekarpenakin, bai telefonoz, bai bizun bitartez, eta denon artian, inbiar deula, minbizia ikertzeko, dirua lortu, eta bakizue. Aurrea eta 14an denok deitzen edo bizunak bialtzen, bale? Venga, gero arte. Bueno, eta hemen, superheroi bat etorri zaigue bai, kura indigu. Dana ondo? Dena ondo, okei, Makei? Okei, Makei. Ja, okei, Makei, bale. Eta bagoaz aurrea gure errezetakin. Hemen, jungo naizelanik da, hause pregitzen, pregituta geho, atea ingo deu eta barazki sartuko ditugu. Orduan, bihar ditut, hemen dikan, 3 ale batzuei, zurituta, eta txiki inda, eta, zu tipulina ingo zu? Venga. Mila behitza izutola, berda, zeman berdita. Tipulina neharrik ezin, Vale? Bueno, eta nire esan detena, sarta jateko eta pasatzeko, eta gero piperra mozten hasiko naiz. Bueno, leheno aipatu ezue, saria jaso zen dutela, eta gaina esan dezue, oioi purdiatan jarri zitzaizulo, eta jarri zaizula hemen bai. Kontatu pixka nola izan zen egun hori, eta zertan datzan zehazki sari horrek. Eta da, Donostitiken pasaudan euskarazko antzerkirik onena. Vale, honenan sari jaman dizu. Hori da, Txemiskate? Para, ona. Joder, hoi partitura de... Ez que, karo, banekin mostingo nula, gauza importante bat, eta paspana bizatzen. Bueno, eta orduan, eta zenbat antzerlan zeuden bertan, edo nola... Ez dakit urtien gutxi gora beraz zenbat pasakoien, 20 piko edo la. Donostitik pasakoienak, da orduan, gurau bateotea, eta emanaldi danak ikuste dituzte, eta gero aukeratzea danan artien irabazle bat. Zer hartzen dute kontuan? Bai, euskarazko izan behartzula, esan dezula, antzerlana kaleako izan behartzun, noetan kaleko izan beharrikan, edo... Aretokoek die, barruko ikuskizun. Barruko ikuskizunetan, vale. Eta, adibidez, hor esan dezu, ekonomiko kire bai lagundu zizuela, ze premioa ondila zan, dirua ona zan? Bai, a ber, dana esango deu? Bai, dana esango deu. Bueno, hau itxoine, hau izatea gero orduan, 2023 dala martxako 27, nazioarteko edo, ez? Izatea nazioarteko da? Bai, txoine, mikroa ateatzen ez, Hortxe, bai. Nazioarteko da, antzerki egune? Hori da, bai. Egun horretan, itezuna da Vitoria Eugenian emanaldi bat egin, eta sari ofiziala orduan jasotzezu. Eta orduan, sari hori izango litzateke batetiken, ekonomia? Batetikan ekonomikoa, diala 12.000 euro, baina... Kendu inbertza jo... Osea, bonolotu atokatzen zegoen bezala. Ez da sari bat, ahi 12.000 euro, eta gero, eta diru hau izetea, zure urrungo produkzioen inbertitzeko diru bat, eta orduan jazuk urrengoko zure ikuskizune plazaratzezunien, Donostin emanaldi bat ere sartzea sari hortan. Eta gero, baita ere, Victoria Eugenian
Sartzen da, edo obligauta zaude egitea, horrengo ikusko zen hori. Ez, obligaziotik ez dut ustera. Osea, denbora emateizu egiteko orduan. Bai. Eta gero da, Victorio Eugenian antzestian plazerra, ez? Osea, Victorio Hore Eugenia bat izan behar da... du, ez da? Da antzoki bat, Ze ederra, polita da barrutik gaine bai, eh? Bai. Antzesteko ere bai, eh? Bai, gaina barruan sartzezia eta emateu ez dakit. Denbora natzi itezula bezala, ez da? Emateu guendela 1 urteko teatro baten sartzezeala hor, ez da? Bai, eta gero da oso goxua eraberian, oso ondila da, emateu ez ez, baina oso ondila da, eta eraberian da, pasada bat, bai. Ona. Eta guretzako, berezia, porque azkenian... Eta horrea iritsi zate? Puntzate egitea ja? Bai, klaro, irabazi genuen, eta orduan hori izan, beste saria, diruaz gain, da nazioarteko egunean ite deu, antzeslana. Eta egia esan, guretzako pasada bat, azkenian konpainia txiki bat izan da, eta dana guk ite deu, izan nahi dut, testu hau idatzi deu, guk sortze deu, guk saltze deu, dana guk ite deu, ez? Orduan, guretzako lako sari batek asko esan nahi du, ez? Osea, bideo honetik guazena seinale bada, eta baita ere, gutaz aparte gero ekipo handiago bat egondatzea, jantzitegiak, zuzendaritzan laguntzen otzegula baita ere, ez? Besta gizet, jende gehiota, orduan danai, emandako sari bada, ez? Eta da, rekonozimentu, oso ederra, bai. Eta eta hori danaz aparte, euligiro. Zer da zehazki euligiro? Euligiro itxoin, hau nik indet. Bale, hori ingo zue, oso ondo, behitu guain ingo zuetena da. Zoen batzuekin ez da garbi berrola eskuek. Bai, Nikola eskua garbituko nituzke. Bona, june erraztara, urpizka. Hola, eta hola kasu, ura garbitzeko. Ingo deuna da, ja, behitu, hemendikan atea, aragila, gio, erabiliko deula, eta berta guain botako, bai, batzu ja, tipulina, eta belaxe piperra botako ditu gure bai. Orduan, hau martxan dakau, hartuko deu, aherri izena izen danakin batea, vale, eta hori bai hartuko ditu danak. Eta hori zuen azalaketa bera organikoa bota, vale? Bai, hori txukun. Eta ingo zuena da, hoi da, guain, piperra bana mostuko zuere bai, bale? Lauki txikitan. Ezatzen ikuen. Oso ondo. Petit brunoa, oso ondo. Eta ingotena da honeare, olio tanto bat botakoet, hau, ondo gorritzeko, gio piperra bota, eta gio ja, haragik barroa. Hemen, hau martxan dakat, baina zu basuan, da pixat energia gaio mamar diot. Bale, euligiro orduan, kontatu zehazki zer dan. Euligiro izen zan, azkenien, oin distantzia batetik baituta, elkartu gintun aitzakia bat bezala. Osa, da 2014 urtien, Miren Gaztainaga eta nik elkarrekin zerbait egiteko gogoz geunden, ondik amankai ez gerun ezautzen, Usu Alberdik amankai bai, batak besti buruz itzen zion, eta Usu Alberdik euligiro atea berri ozun, 2014an, hola gutxora bera, eta elkarrekin zerbait iteko gogo horrek eta euligiro liburu horrek elkartu gintun 3. Eta orduan, izen zan Kamikaz kolektibuen lehenengo estenara genuen lan bat, bai, antzerkile. Eta, atzenien, ustet kanpoako baino gehiago izen zala barrurako, hor sortu zalako, geratze ginen ensaiatzen, da denbora osun geuden elkarre zautzen, pertsonala kontatzen, eta horren, izen zan Kamikaz kolektibue sortzeko... Nolotan atea zan Kamikaz izenean, dondik anatea zan? Ni hori akoratzen ez, hartu jozu piperra, bea, mingaina jozondo mateiota, Pentsatu ez baino, nahi zauzartu. Pues izena pentsatze hortak, neuri burura ziten, hola izen zan, simpli da, K de amankai, mi de miren, da K de erika, Kamika, eta hor zeta bat, como... Gaitzeko dana gara. Bakizu, Kamika gera horri Kamikaz. Boro biltzeko historia. Hor, realmente gure izenan, zehadie, bai. Bai, pastelilla bezala, no? Jendia, izen polita, bai, nun asko pentsau. Matez. Tenei ikusi nuna, bale, hauxe. Horon hori zentzan euligiro. Bale. Eta zuek, aktoresak zate, sortzaileak, noiztikan hasi zate historia? Txiki-txikitatik anzeinek egiten sortzaile hori barruen eman behar da, edo ez dakiz ikasketa inditu zuen honeaino eutzeko, edo nola moldatu ez zuen? Konta, nahi zuen hasi. Hasi, Erika, dale. Nire kasun, da txikitatik ekarri detan gauza bat.
igual momentu netzea jabetzen, ez daukezu kontzientzia hori, eta gero, ez, heldutzen zuzen egin, atzea behitzezu, eta esatezu, klaro, ja, sintoma danak hortze den, ez? Orduan, oso modu naturalien, beti estraeskolarra antzerkile eta jazta, nez beste estraeskolarreta jun, edo ikasteko ordua iritsi zanien, banekin, hauen ula nahi, zerren unai, banekin, baino enekin azan, aktore izatie ofizio bazanik, kaunin nire azpeitin, eta eneken referentziaik, eskenekin lanbide bat zanik ere, orduan, enun ez da hortan pentsau egin. Eta hortik junitzen andoaina realizazio ikastea, hartik etorri ziten TAEZ hola Donosti, nola 3 urteko zea bat, formakuntza bat, anapuntan itzen da, nolabait handikas izan ere lehenengo lan profesionala. Eta... Jaruri naiz. Ba, ezin deten gertau ez pasan bezala. Ni nahi zapaldu naiz, hau de gau marka. Bueno, eta Iraia, zure kasua zein da? Ni nahi zapalduko. Bueno, baita ere pixkat antzeko ibilbidea, ez? Osea, bai ikustezu txikitan beti, saltzero rollo hori bakazula, ekizik irakasleak imitatu, ekizik jolastu, sortu, baina igual beste modu batea, ez? Txikitan sortzean puntu hortatik eta hola. Eta baita ere, nire bakiztu, erabakitzeko ordua iristean ian 17-18 urtekin esate dizuela, zena ez izan handitan. Eta nire 17 urtekin, nahiko lan banekan... Nire ez dakit. Hori da, ez? Bastante ondo zabiltzate. Bai, eta zi ikasi zendun orduan. Eta orduan nik buruan banekan, edo arte ederrak, arte dramatiko, baina horre suposatzen zuen Madridea jutia, eta garai hartan, nire nintzen ikusten Madriden, eta bueno. Eta azkenean erabaki nu magisteritza ikastia, orduan. Magisteritza ikasi nun, eraberian taen ere ibili nintzen, eraberian alproja zarauzko alproja taldian ere hasi nintzen ere gauzatxoak iten. Eta egia esanik oso berandu esan dion nire buruai, Iraia aktoria zea. Osea, bada olako, ez? Kosta iteala esatia, onartu zeana, ez? Osea, porque bada azkenian lanbide bat, ez rekonozitua puntu askotan, baldintzak ez dia, imaginatu, nik. Zaila da, bertatik bizitzia, bada, baina beti da... Eta ez dala zerbait teinkoa beti ere gutxi diguen bezala lan bat bihar dezu, soldata finko bat behar dezu, ez dakiz, eskerrak ez dan, bere xarmadaka ez da, bere xarmadaka. Bai, orduan ez da lanbide errez bat, edo ez da, esan nahi dut, eta geho bai sartzea izu como el síndrome de la impostora, ez? Osea, nik... Baina, gero bizitza jute zaizu aukerak ematen, eta batetik eta bestetik, eta kontuatzen ze azkenean, hau da nere bidea, eta onartu ingoet, eta segi aurrea. Eta aurrea, eta egurrian, eta ekin horre, heldu horre. Bueno, bikote, hementxe, beitu arroza, Arroza ingo deuna da, ia inda dakau, beitu urpixka akarri gatze zaigu, ingo deuna da iragatzi, gero frutu hau tostatzen nahi dira zubaxuan, botako dio sesamo olioa eta dena elkartuko dugu. Hemen, beitu barazik ebai, peti brunuaz, ondo indakoa gainea, ze itxura dakan, botako jotena da kalia bertara, eta ondoren ingo deuna da, berta bota. Xolomua, eta igual hemengo xuku pixkate bai ligatzeko hor daundana. Eta gero ingo deutuguna da hauek atea, hemen nahi diala, 100 gradutan, suabe, kurruskari gelditzeko, beitu jadon nola azkaun, Igual beitu ingoitu, beitu, beitu. Uste zuen nola gelditzen dian? Eta hau ingo deuna da, labia itxaldu, eta bertan utziko ditugu, eta ikusti ze kolore politakaen, da gero gainean kurruskari bezala jarriko dugu plateran gainean. Eta hau esan da, jungo geha latazkara, tabernatxo bat, ikusiko zu eze leku eharra, eta kiston pintxo goxua. Pintxo jaki eta danetik gehu. Guazen area, segituan gatoz bueltan. Kaixo Joseba, Iñaki Naz, hemen gaude sopelan eta latazka zagutuko dugu. Proiektu hau, latazkaren proiektua hasi zen eskolan, ez? Joaten ginela seme-alabaren bila eta gero ostiraretan, joaten ginen hortik parkera, hasi ginen hitz egiten, eta zergatik ez dugu zehozer montatzen gu, gehu, eta zu sopelakoa zara, eta beti zaude esaten zehozer montatuko dut, eta azkenean horregatik agertu zen dena hau. Gero baskari eta janari desberdinak emateko, gauza desberdinak, hemen sopelan beti igual hamburguesa, plato kombinatuak, baina zehozer ezberdinak. Horregatik montatu dugu latazka, vamos. 4 lagunen artean montatu genuen, Santi, Nacho eta Pitxi, eta ni neu, Iñaki,
Eta horrela hasi zen guztia, vamos. Guk egoteko, aitak eta amak egoteko, lagunekin etortzeko, eta horrela izan zen. Bakoitza dakau gure lana. Hau da, esango dugu, kominen artean, hobi bat edo leku bat elkartzeko eta gozatzeko. Eta gustatzen zaigu musika zuzenean ukitzea, antzerkiak egitea, esposizioak bere ditugu, sake txapelketak, nire zai gustatzen hau latazka esatea taberna bat dela. Ni bai, ematen dugu zerbitzu hori, baina lokal kultural bat da. Bekogu bi leku desberdin, beko bartea dela taberna, eta bengoikoa da jantokia, ez? Eta, bueno, ez gaude erdian, baina udaletxetik 100-200 metrotara gaude. Bueno, latazka ezagutu duzue, eta arain joango gara sukaldera zerbait prestatzera. Hemen gaude Aitorrekin, gure sukaldarekin, eta egingo dugun platerra arrozero da. Hasiko gara egiten orain puntaleta, eta sokarrat moduan egingo dugu. Puntalet da pasta italiar bat, arroza simulatzen duena, baina ez da arroza, horregatik da arroza zero. Egingo dugu saltza marinararekin, hemen ataskan egiten dugu lan menu degustazio batekin, 5 plater dituela eta postre bat. Postre refreskagarri bat. Bile honetan dakagu piña mascarponerekin, deari digestioa egiteko oso ondo datorkio. Eta gero dekogu bere karta. Karta horretan dekogu empanadillak argentinakoak, dekogu zamburiñas bere, dekogu lagarroa bere, eta gero dago talokarri, eta Mexikoko tortitak erabiltzen ditugu, eta horregatik da esaten diogu fusioa, edo zuek nahi duzu moduan esan, vamos. Eta gero, 2 hilabetero aldatzen dugu menua. Segun denboraldia zein den, barazkiak edo arraina, bera denboraldi bakoitzeko gauzak. Gero jarriko dugu egaluzea, denboraldiko egaluzea da, sartuko dugu tomatesko salmuera minutu bat. Eta platerraren montaia egingo dugu. Jarriko dugu bere alboan langostino tartarra, eta gero gainetik botako diogu piko de gallo deitzen dena, eta paparra. Gero botako diogu ere maionesa zitrikoa, eta gero amaitzeko botako diogu zilantroa. Bueno, Joseba eta Euskal Herri guztia, hemen amaitu dugu platerrarekin, eta gomendatuta zaudete, latazka soperara, etortzean nahi duzunean, jatera. Venga, agur! Agur! Haupa Iñaki eta haupa Kuadria, eta ze itxura indezuen plater horrek, baina, hoi da etxean noteko gogo gutxi, eta launak inorreoteko, eta eskerrik asko indezuen agatikan, eta jarraitu goxatzen, eta goxatu erazten, berta jutean nahi. Gu hemen jarraituko dugu, betu, hemen gaude, huelta eta huelta, hemen inbierdeten gauza bakarra da, aragila berta bota, azkenengo huelta eta huelta emango jogu hemen, eta gero esan dut, igual zuku pixka botako jogu, loitasun pixka topatu nahi badegu, bale? Venga, haune kontu, inbiardia zuena zuek, maionesa martxan jarri. Ingo deuna soja maionesa. Esan dugu olitxoik ez teura erabeliko. Botako jo zuen, arrautza, gero botako zu, ekiloria, eta soja, eta birrindu. Beste gabe. Baina, gero botako jo perexia pikatuta, kolore pixka topatzeko. Gio, behin maionesa inda da honean. Orduan zuen mendikan hartu, bai, osto batzuk atea, eta ostuak atatzen junta, gero txiki ingo dugu. Olen da bizi, ostuak atea, eta adarrak endu. Bale? Eta sojan kantidadiak eta hori? Ba, horren erdila baino pixka gehiago, bai. Bai. Bota, bai, oida, hause gauza galdetu. Eta hemen behitu, hemen egon dia gorritzen gure frutu lehorrak, eta hemen ingo deuna da guain, behitu haure, lehortu zaigu, ingo deuna da. 5 minutuan lehortu da hemen kanpon, sesamo olilua, eta ingo deuna da guain ja honea gota. Eta sesamo olilua enunei gehiagi berotu, eta horregatik indet, kilore pixkatekin, oliba normalakin, hola, usaiak eta, gustatzen zaizu sesamo olilua, Kiston usaiak botatzitu, Eta baino, sukaldatzen bada propiedade asko galtzeitu. Ja, bukaeran botatzeko da. Bai, bukaeran orduan, oliba virgen extra bezala, antzeko balezio. Orduan hau listo dakau,
Gero, platera latzeko. Hau, listo? Joseba. Hau martxan, bota. Hola nahikoa. Hola nahikoa, eta normalien neurria izatea. Arrautzan bihatz bat iten bau, olioa bikoitza. Bikoitza. Bi bihatz, bale? Vale. Venga, hoi listo. Zeinen Hau, bihatza? listo. Bihatza arrautza tapatzeuna. Arrautza tapatzeuna, bi bihatz iten mazu arrautzakin, geho lau jarri. Bueno, hoi listo. Hau listo. Eta bueno, dana ez talanian, ondo? Ze ikustezu, ze Ba, moduz? bihatz tardi oso ondo. Hobeto da gaina gutxi botatzia, gio beti alda gehiago bota. Vale, Oso ondo preziose, izea. banekin, intuizioak. Intuizioak goita. Bueno, kontatu, dana ez darez holtza gainetan ibiltzi eta lania eta lana. Ni pentsatzen dut geho ordu libretan ez dakizu kaldatzea gustatzen zaizue. Ez da bate. Ez da bate? Nei bai, ni Zuri gustatzen zait, bai. Orduan harriko itea tokatuko zaizu zuri, Bai, ni rol hori hartzen normalea. Bai, Da, zuzukala da, ni gero ontzi horriko ditu. Bueno, ondo, hemen talde lana da historia. Osa, inbirile emateit, osa, ikustie jendi gustaite zaiola eta disfrutatzeula kozinatzen, porque, bai, inbirile emateit, baino, Ez dizu kriston betetzen. deskonexioak, Ez dizu betetzen orduan. Ez, eta denbora hori... Baina zeo zeukiko zu, nik beti esaten errezetan bat, ez dakit, ondo Ez. atzeatzen zain bexamen, arrautza prekituak, o makarroiak, zeo zeukingo zu ona, ez da? Bai, a ber, gero basiko batzuk olako xo, bai, baina zenat, ez da disfrutatzetan gauza bat, oso Nikatxela. impazienti naiz, ez da pazientzik jartzeko, ba, hoxe, zuoia izan bezala, buelta eta beitutan, oladijo eta... Eta zuk esan dezu baietz. Ja. Ni bai, baina uste maionez ez zitela, ondo, tea. A ver, zehatzika, no ondo dijo. Bai. Beitu, mantendu gehiago. Gehiago, Bai, botako olio dugu, gehiago ez? behar du horre loitzeko. Vale, mantxo. Listo da, kasu. Bai, ya está. Vale, onda. Hori da, beti hobeto da gutxio bota, eta gero gehiago behar dugu bota. Tope iraia. Topera, vale, hau listo, kenduko deu. Vale, mingaina bat emango izutorko dana ondo miaskatzeko, eta ondo errapatzeko. Eta bagoaz, haure listo dakau. Eta bueno, zein da zure errezeta erregina? Eurovision da etxian, gonbidatu azkazu etxian da, zein jartzezu egun hortan jateko. Bueno, azteko Eurovision enuke jarriko. Pikatxe da mar, vale. Baino. Vale. Apai bat netela hil lagunen Vale, batekin, hola txutziko goxo, dugu, hola. lasai, berreketako, eta hola. Ba, ez dakatola, ez nuke esango dakatenik, hola, zea estrella edo la plater, zea. Plater izarrikan ez Baina dakazu? asko gustatzen zaititia, niretzako, beraz, Bai. niretzako gustu balima pentsatu nahi bestiantzako ere bai. Asko gustatzen zait arroz basmatila, adibidez. Oh, vale. Me encanta. Ahí está. Eta orduan, pues igual, ollaskua, begual marinatzen uste sogak edo da, eta gero, pues, Barazkitxatu. kurriakin, da hola. Osea, pues, tipo, ollaskua zukin dezu, Bai. bezala, zatitxotan. Hemen arroza bota, tra, eta gero arroza iten utzi. Arrozia eta gero... Bakoitza bere aldetikan. Baina gero, ba, Ja. juntatzen. Gio naztu. Bai, kurriakin, da hola. Ona. Osa, behin kiston goxu prepara es una seitana... Saltzan igual, Bai. zeitana saltzan. Hoi prepatuzun, Bai. berak, zuentzako, goxua danontzako. Lan egun bat keken Lan onda, egun bat, batzutan ite deu, osa, batek emateu, eta, bueno, txandazka ibiltzega, eta behin hori karri Hau, dana bateko jot. Kiston goxu zonan. Ona. Bueno, eta hortaz gain, ez dakit eukitze zuen denbora ondartza, mendira, o ez dakit ze gustatzen zaizuen, zinefilua zeaten edo... Vale, perexila barroa bota eta hoi listoak hau bai, ni platera eratzen hasiko naiz ja. Zer, zesan dezu? Ez dakit Bai, bio ze ze gustatzen gustatzen zaizuen, zaigu. mendira, Ah. gun, ondartza edo... Ba, bai, a ber, mendia eta Hau salduko ondartza... Bai, gaina zarauztarra ez, osea que- Bai, osea, itxasua beti emateu, ez, pixka... Aize pixka, Dudi gabe, momentu dudi gabe, askotan. eta gehien bat zauztarrei, Bai. behar deu ja, ez da? Eta goni asko gustatzen dantzaitia. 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 Iepai. Eta Gero hoxe. askotan ez etartzen denbora... Baina txanelan daula ez, ez da? Ez txanelan ez, vale, Zuk vale. aldatzeak, uno, ez dezueko la musiki jarrita, Baina, ez? dantza, bai, osa, dantzaitia asko gustatzen. Bai. Vale. Eta zure kasuan? Nei, a ber, beti da plan polite, ez dakitola suelto, ez? Ba, antzerki bat ikustea jun, zinea jun, paseo bat eman, itxaso kostaldea gerturau. Hola, oza, atzenin gero sinpletasun hortan kriston kalidadie daula ustet. Oza, kompaina gabe. otalima zaude derki, Dudi gabe. paseo bat loiolatik askoitirare da kriston plana. Orduan, hola, Eta gauza ezer. simpletatik goxatu bihar da Bai, azkenian, bai. Esategu gauza posak egin emateunian, dio tristura etortzeala. Lasaitasun nien bizidala bat ondo, ez da? Lasaitasun nien, ala da. Bueno, ba, mila esker etortzeatik, bikote, egia esan ore batzuek hemen izatia, jarraitu jendiai goxatu arazten, iten dezuen danakin, eta garrantzitsuna zue goxatzia bestia goxatu arazteko. Bai.
Eta ez dakit, zenbat antzelan etorriko dago, zuen antzeslanak ikusteko nun topatu berzaituztego Hori da. sare sozialetan edo adibidez. Ba, sare sozialetan kamikaz kolektiboa, Bai. eta web horri ere badakeu, kamikazkolektiboa.com, así que era guztita kamikaz kolektiboa. Ona, kamikazkolektiboa.com. Hau hemen dakau, bukatu deula, urruskarian bilan iguala bea, hemen dakaula, eta beitu, hau nahi zue probatzia. Bai. Beitu, lehorra geratu da, eta hartu bat probatzeko. Guziko zue xelebria. Agar zezate egun, posetxok zen musko atea zaigun hau. Bai. Berezia, ez da? Bai, eta testuria Hola, jarriko oso dugu. ederra. ezta? Eta jarriko dugu gaina hemen bildurri gabe, hola xe. Treki. Ba, beste gabe lagunak, badakizue, ostegun hortan, egun handia dala, maratoiana. Eta bildu behar deula dirua, danok, minbizia aurre egiteko, eta alde zuen neurrian, bakoitzak aldunakin, badakizue, teitu, obizun main, eo alde zuen neurrian, zuen ondarra jarri, eta danon artean, minbizia ikertzeko, ba, diru pixka behar da, eta gauza ona data. Bueno, lagunak, beste gabe, bihar ni hemen izango nahi bai, eta zue bakizue, hau ikusi nahi zue, antzeslanak ikustea, jun. Agur lagunak, bihar arte.